Gaurkoan Xabi Artieda dugu gurekin. Madrilera joan zen antzerki fisikoa ikastera, eta orain Nafarroan dugu bueltan. Proiektu anitzetan murgildua. Goazen ba, berarekin hitz egitera. Ongi etorri, Xabi, eta konta iguzu. Nortzara edo nola aurkezten duzu zure burua? Bueno, ni Xabi naiz, eta aktorea naiz. Badaramatzaat 15 urte lanean. Bueno, ikasketekin eta lanean, 15 bat urte, hasi nintzenetik. Eta, bueno, ikasketak Iruñan hasi nituen, Nafarroko Antzerki Eskolan, gero Madrilera joan nintzen. Han egin nuen lekok antzerki fisikoa. Eta ja, bueno, lanean hasi nintzen gaur arte. Eta txikitatik gustatu izan zaizu antzerkia edo? Bai, txikitatik. Bai. Txikitan ja, bakizu nola ziren orrialde hauek bidaltzen zizkizutenak zer izan nahi duzu onditan, ez? Jartzen zituz, hola eta, zer nahi duzu eta ni aktorea jarri nuen. Bai, eta txikitatik argi zen neukan. Gero aldatu nuen, ze bildura sartu ziten eta jarri nuen tren gidaria. Tren gidaria. Baina, bueno, ja, azkenean aldatu nuen. Eta tren gidaria zergatik? Trenak ez da egita, handiak dira, ez? Horrela, bueno, ni tren geltoki baten ondoan bizi naiz, igual horrek egin ziren, influitu ziren subkonstientea. Eta gero noiz aldatu zenuen berriro ere aktore izatera, gaztetan edo? Ba, hori izan zen, batxillergoan sartu nintzen, eta nenbilen nire bizitzan aldaketa bat egiten bakizu, adolescentzia nor, ez? Lentilla jarri, birrastamen, ez dakit belartako bat, eta esan nuen, bueno, ama jendea ezagutu nahi dut, amari galdetu nian gogoratzen naiz. Eta esan zidan, bueno, hemen badago Iruñan antzerki klase batzuk egin behar dituzte, apuntatu nahi baduzu, eta esan nuen, nola antzerkia? Eta benga, eta bazegoen lakuntzako uste duzela, Jone deitzen zen, bueno, neskato bat oso jatorra ere apuntatu zena, eta bio joaten ginen kotxean, Iruñara, antzerki tailerra egitera Nafarroko Antzerki Eskolara. Zezu berez, etxarea lanazekoa zara, ez? Eta han bizi zinen gaztetan? Bai, nian jaio, hazi, han egin dut ikastola, institutoa Altsasun, eta ja institutoa ondoren egin behar nuen selektibitatea, egin nuen, eta azkenean sartu nintzen Nafarroko Antzerki Eskola. Eta nolakoa zinen, txikitan, gaztetan, lasaia, hola, saltxeroa? Bai, lotxatia. Lotxatia? Oso lotxatia. Oso lotxatia, nola esaten da barrukaka, ez? Bai. Nire fantasiekin, nire pentsamenduekin, nire gauzekin. Eta, bai, asko jolasten nuen, gogoratzen naiz, gustatzen zitzaidala irrati saioak grabatzea, grabadora bat erosi nuen, bueno, oparitu zidaten txikitan, eta grabatzen dituen programak, irratiko orkesle bat bainiz bezala. Osa, hasieran, gero esan duzu lekok egin zenuela, baina hasieran ahotsa eta lantzea gustoko zenuen orduan. Bai, ziren personaiak, ez, hartzen nuen, igual Power Ranger urdina neukan, eta Power Ranger urdinan egiten nuen entrevista bat, eta berak kontatzen zian bere bizia. Bai, hemen nago. Ze guai. Eta gomito bat, ez, aktoreak edo, garela oso, ez dakit, irekiak, ez, inkluso batzutan narzisistak edo, ez? Eta zu, bueno, nahiko, lotxatia zinen zan duzu, ez? Eta naiz, oraindik ere harrapatzen nahi azuela, nola esaten bakarka, igual lotxatia naiz, Sozialki igual ez beste, baina, ez, azkenean rekursoak ditugu, baina, bueno, hori hor dago, ez dago gaizki. Eta nola da lotxatia izatea eta estenatoki baten gainean egotea? Ba, hasieran bai jartzen nintzela urduri ikasten nengoenean eta tokatzen zenean nintzen oso exigentea. Baina hori jada pertsonalki, ez, hori exigentzia hori ez hobetu behar dut, eta. Baina orain ja disfrutatzen dut, beti. Igotzen izenean, beti nago disfrutatzen. Ez nahiz urduri jartzen, igual hasiera batean pixkat hemen nabaritzen duzu gauza hori, baina, bueno, ja. Momentu batean pensatu nuen, bueno, hemen nago, hau erabaki dut egitea, ez da mundu erraza, eta disfrutatu behar dut, eta jazta. Eta nolakoa da Iruñako antzerki eskola? Iruñako antzerki eskolak, eramaten ditu ja uste dut 30 piko urte, ja badaramatza urteak esperientzia daukan eskola bat da. Handik pasa dira pertsona asko, eta orain Nafarroan
dauden aktore asko bertatik atera dira. Eta, bueno, bada toki bat maitasun handiz eginda, ez? Nafarroko Antzerki Eskolak badauka hor orduak eta lanak, eta, bueno, ez? Toki hori prestatzeko, badauka eszena toki bat oso berezia, oso polita. Eta bere aulak, toki bat ondo prestatuta dagoena lan egiteko. Baina naiz eta ikasketak egin hasieran, gero sentitu zenuen pixka bat gehiago landu behar zenuela zure arloa edo, eta horregatik joan ziren Madrilera. Hori da, bai, bukatu nuenen neuzkan 20 urte, uste dut 21 urte. Eta 3 urte ziren, bukatu nituen, eta esan nuen, bueno, pues banoa Madrilera. Pixkat hori gaztetan zoaz, ambizioa daukazu, iritsi nahi duzu urrutira, Madrilen goia bat irabazi nahi dut, bakizu. Eta hori, hautza joan nintzen, han ikasi nuen antzerkian, eta, bueno, pues justo ondoren lan atera zitzaidan, eta ja lanean hasi nintzen. Lanean Madrilen aktore moduan? Ba ez, ETB-en, Goenkalen hasi nintzen. Baitu? Egon nintzen urte bat Goenkalen. Eta gustora? Esperientzia? Oso ongi, bai, ikasi nuen pila bat, gorputz antzerkitik, dena espresibitatea handia, eta telebistara. Ez dela dena asko neurtuagoa, naturalagoa edo? Hori da. Orduan, tokatu zitzaidan ikastea bertan, in situ, nola regulatu hori ez. Banekien interpretatzen, baina haundi egitena. Orduan, tokatu zitzaidan, hori. Ibili barzara, 2 paso eta marka honetan gelditu, giratu, eta hor dago zure kamera ez. Gauza bideak ikasi dituen. Eta zertarako balio dizu esperientzia edo formakuntza, ez? Beste egunean adibidez joan nintzen casting batera, eta batean zen aktorentzako casting bat, ez? Pelikula batentzako, eta batean zuten, igual, 3.000 pertsona nire inguruan. Eta hori zen, ez nekien Iruñen beste aktore zegoenek. Eta jakin izketan eta, bai, ni, eskolan egiten duen antzerkia, bai, ni betidan nik gustatu izan zait, baina, orduan zertarako behar dugu formakuntza. A ber, hori da, galdera, delikatua da hori, casting hori, adibidez, zezen dei bat masiboa, ez? Aktorentzako casting bat, bazagoen bat ekstrentzako eta beste bat aktorentzako, bai irekia, baina aktorentzako. Casting horiek daukatena hori da, ez? Denok nahi dugu pantailan atera, aukera hori, banoa aprobatzera, ez? Jende asko atera daiteke hor. Eta gertatzen dena da casting horietan, azkenean eman zizun denbora castinga egiteko? Bai. Bai, egin zenuen? Azkenean bai. Bale. Ze batzutan gertatzen da, beste jende dagoela, ezin dela. Gero, horretaz aparte, zein da... Ze diferentzia dago formakuntzan eta ez formakuntzan, hortan, ez? Azkenean nik uste dut ikasten baduzu errekurtso gehiago dauzkazula, ez? Eta versatilitate gehiago daukazula. Igual aurkitu dezakezu norbait ikasi ez duena, baina kriston gaitasunak dituena, ez? Baina azkenean lan egin behar da, eta ikasi behar da, eta lan honetan ez da horrela erortzen, ez? Bueno, batzutan bai, ez? Batzuei, ez? Gutxi batzuei, batzuetan, pum, erortzen zaio, eta badaude famatuak egiten dira. Baina, hori gutxi gertatzen da. Orduan, da lan bat egin behar dena asko landu eta entrenatu eta beti bilatu nola edo nun edo ze modutan aurkitu dezakezun zure txokoa lan egiteko. Takit erantzun dudan, ondo? Bai, ez, lanbidetzat hartu eta gero horretan formakuntza konstante batean ibili, ez? Bai, hori da. Eta batez ere niretzat oso garrantzitsua aktore izan nahi baduzu, hartu formakuntza bat eta egin hasieratik bukaera arte. 3 urteak, 3 urteak. Azkenean, tailer bat hemen, tailer bat ez da berdina, ez zara inbeste sartzen. Ongi daude tailerrak, pixkate ze gai lantzen edo ze teknika lantzen ari zaren ikusteko, baina gero hoberena da sartzea 3 urte edo 4 formakuntza batean. Karrera batean azera. Eta orain zerbatetan ari zara formakuntzaren batean edo ja profesionalki... Bai, ni ja eramate ditut urteak lanean eta ja formakuntzak egiten ditut, baina hori tailerrak batzuetan.
Ez, pues hemen badaukat denbora, pues tailer hau dago, pues egingo dut, ez, interesatzen zait. Pues egingo dut. Baina baduz orain proiektu profesional bat, ez? Zu Bai. aktore moduan, ekoiztu, egin eta antzesten duzuna, ez? Hori da, bai. Banabil, proiektu pertsonaletan eta beste batzuetan kontratatuta. Betu. Gara, konta iguzu, pixka bat. Bueno, adibidez, banagote diferentziarekin, produktora batean lanean beraiekin, gero banago trokolorekin ere bai, badaude konpainia batzuk hemen Nafarroan, non beraiekin lan egiten dudan, eta, bueno, Nafarroko antzerki eskolako produkzioekin ere egin ditugu, orain koronavirusarekin, institutotan eta horrela ezin dugu egin, baina, horrekin gaude. Gero Euskaraldian ere ibili naiz, lanku kultur zerbitzuekin, eta gero horretaz aparte hori da kontratatuta nagoena. Eta gero badaukat beste arlo bat nirea, pertsonala non dauzkaden nire proiektu pertsonalak. Nola deitzen da? Xabier Artieda. Beitu? Xabier Artiedak aurkezten du. Bai, eta bertan bi proiektu haude. Everybody Needs, ingelesez, denok behar dugu, esan nahi du. Eta bertan lan egiten dut nik bakarrik, bakarkako lana da, estenatokian, eta bertan lantzen dut antzerki fisikoa. Absurdoa, komedia, farrak, orain daukanan proiektua aktiboan, ez esatena? Bai, aktiboan. Edo piztuta. Bai. Heroes deitzen da, Everybody Needs Heroes. Antzerki fisikoa. Eta gero horretaz aparte, badaukat beste bat, musikala. Gitarrista batekin egiten dugu bertsio lan batzuk, eta hori deitzen da The Road. Neri gustatzen zait asko ingelesez jartzea, ez egit. Ja, jarri dizkiot biak ingelesez. Horain modan dago, ez? Ingelesareko hitzak edo erabiltzea, edo... Ingelesek eta sigla motzak, ez? Hori da. The Road beharrean THRT. Bai, eta hortan gabiltza, bai. Eta adibidez, estenatoki baten gainean hitzik gabe egotea ezakit... Heroesekin edo... Bai, Heroesekin ezakitzen bat irauten duen, 40 minutu, 50 bar, baina... Oraintxe bertan ordu eta hogei. Ordu eta hogei? Bai. Eta nolakoa da, ez? Fisikoki, dantzari baten moduko lana da, ez? Oso fisikoa eta, azkenean... Bai, jakin behar da, noiz hartu dezakezun arnasa, noiz gelditu zeitezkeen, izerdietan, patxetan, bai, funtzio guziak, eta egon bertzara ongi fisikoki. Karo, dena da farra, ez dena da komedia, eta orduan batzutan jendea farra hasten da, eta momentu hiek aprobetxatzen ditut nik arnasartzeko, ez? Ba, igual baten bat jendea ja dagoenean edo txaloka edo tal, hor aprobetxatzen dut txistea luzatzeko, eta hor nila aprobetxatzen dut arnasartzeko. Bai. Eta zalimo dute farrik egiten, itotzen zara. Ez, luzatzen dut ere, edo lasaitasun esartzen da, bai. Nola dauden, pertsonai aldaketa asko daude, pertsonai asko egiten ditut, espazio desberdinak isladatzen ditut, prisa gabe egin bat da gauza, bai, ze ikusleak ulertu behar du. Eta adibidez, azkenean gorputza den lenguai unibertsala edo, arlo hori gustatzen zaizu antzerki fisikoari buruz edo zein da zure gauzari gustokoena? Bai, arlo horretan nabil oso eroso. Niretzat da nire tokia, artistikoki. Drama eta beste espazioiek ere ondo nabil, baina eske, gorputza antzerkia erabaki nuen bertan sartzea, ze ez dagoain beste jende egiten duena, ikusgarria da, pertsona batek ikusten duena, ez, nola egin du hori, zenbat, 7 pertsonai, nola egiten ditu. Orduan, punto hortatik badauka engantxe hori. Eta gero niri ere oso eroso egiten zait bertan jolastea, haur txiki bat bezala. Azkenean, Heroes hortan, ni mugitzen naiz, sentitzen naiz txikitan nengoenean bezala ez jolasten, nire nahiarekin edo niretzat hori jolas bat bezala da teknikoki behar du, baina beti dauka hori esentzia hori dela oso polita, oso humila hor batena. Eta gero diozu, dituzula proiektu batzuk kontratatuta, beste batzuk zure kabuz egiten dituzunak edo beste pertsona batekin. Eta azkenean, zenbat ordu sartzen dituzu egunean guztia egiteko? Zuek oiztu behar baldin mozu guztia egin ez dakit zer?
Temporadak dira, temporada batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago. Hau da autodisziplina. Orduan nik erabakitzen dut noiz eta nola, ez? Adibidez, ni orain etxera joan daiteke eta bidali ditzazke 7 korreo. Edo goizean goiz jaiki eta, goizean goiz beti izaten dira deiak. Honi deitu, besteari, beste honi, eta goizean zean bertan daude ez langileak. Da pixkat gauza da, orduak ez dakit, ezingo nituzke kontatu. Baina da gauza da beti zaudela hor. Eta nolako da hori, azkenean momentu oro edo zu jartzen dituzunean zure ordutegiak edo egun osoa zaudenean horri bueltak ematen? Bai, ni jartzen ditut objektiboak. Objektiboak plazo motxean. Egin behar ditut dei hauek. Eta plazo horretan egin behar ditut. Bestela gaizki. Bestela? Oso gaizki, Xabi. Orduan, pues hori, orain nire objektiboa da dosierra ondo egin eta bidali, ez dakit zer, badaukat antzerki festivala, ona iritsi nahi dut, edo nire objektiboa da, ez dakit hori. Denbora motxean objektibo errealista jartzen ditut. Hemendik 5 urtetara nola ikusten duzu zure burua? 5 urtetara ez dakit. Osa, motzean, oso motzean orduan. Urte batetara? Bai, esate dizut, nire objektiboak dira hemendik urtarrilera. Bai, oso ondo. Bai, ez daude luzeago, ni orain nago pentsatzen hurrengo temporadan, zer gertatuko den gabonak ondoren. Zer nola hor nabil saltzen orain. Eta, espero dut, proiektuak ere ateratzea beste arlo horretatik, deitzen didaten toki horretatik, eta lana izatea ere hortik. Nire lanarekin bakarrik ezin naiz bizi, behar ditut biak. Eta nola da orain COVID-aren kontuarekin antzestea eta jendea hor maskariarekin eta ikustea? Nolako sentsazioa da edo... Jendeak esaten du arrara dela, niri ez zaitain arrara egiten. Batzutan ez dakizu nor dagoen irrifartxu edo ez, hori gertatzen da, igual badagola bat ola, eta ez duzu ikusten, eta egon daiteke hola, edo hola. Ez dakizu. Igual hori gehiena. Baina, jendeak farra egiten duenean, generalean nabaritzen da, horrelako zerbait eta begiak horrela gaude. Hor nabaritzen da. Eta askotan, eskenatokien daudenean dauzkagu fokoak horre da. Eta ez ditugu ikusten. Orduan ez dugu ikusten. Eta adibidez, zein da zuretzat zoriontsu izateko edo egoteko gakoa edo? Zoriontsu izateko gakoa? Zoriontasunaren sekretua zein den esan. Hori da, Xabi. Telebistan esango dugu orain, Ari, denok apuntatu, hartu kuadernoa. Sekretua... Bai, badaukate, Badaukate, mingainaren puntan. Neri laguntzen didana. Hori da. Neri laguntzen didana da. Gauzak, nola esaten da, errelatibitatearekin ikusten, gauzak ez daude ezain ongi, ezain gaizki, beti egin behar da pixka distantziatu, eta ondo ikusi, eta lasai. Eta lasai, ez dela mundua bukatu behar, eta asko maitatu behar dela. Nor bere buruari asko maitatu behar dela. Bueno, jazta, baduzu orduan, badazu gakoa. Apuntatu duzuen, venga ba. Eta zein esango zenuke dela antzerkiak edo eman dizun gauzarik onena eta baita ere txarrena? Onena eta txarrena. Onena asko. Gauza asko, espresibitatea, emozionaltasuna ezagutzeko modua, mundu hori ezagutzeko modua. Ez dakit, estenatokira igotzea niretza da pozgarria ezan espresatu naiteke, oso libre sentitzen naiz, jolasten. Komunikazio erramienta asko ikasten dira. Eta txarrak ere, ez? Bai. Txarrak.
ez dakit txarrak, ez dakit. Ez dauzkat asko, ez dakit. Momentu batzuk nire bizitzan pobrea izan naiz. Hori izan daiteke txarra. Izan daiteke ez, igual prekarietatea ez, edo lanbideak daukan prekarietatea edo. Karo, baina hori dago, hori ikusten dut nik antzerkitik. Karo, antzerkian dago ez, bai, hor dago, bai. Nola dagoen profesionalizatuta ez, hori dena. Bai, izan daiteke hori ez, gure lana beti izan dela ba ez dakit nola esan bai batzutan prekaritatea edo, bueno, egin ezazu zerbait ez, jarri hor eta egin zerbait ez, ba hori behar duen ezagutza edo errespetu hori lanak batzutan ez daukala. Eta ze uste duzu aldatu beharko litzatekeela antzerkiari profesionalitate hori edo duintasun hori bueno, gizarteak edo eman ahal izateko? Bueno, ba, ni uste dut zabaldu beharko zela pixkat antzerkiaren garrantzia. Ez zaio igual hainbeste garrantzia ematen, ez dakit, ez nago ziur, Ze gero jendea antzerkira doenean, esaten du, eskerrak etorri garela, ez, hau ikustera, eskerrak, Ba, ez dakit, badaude beste arlo batzuk futbola bezala, ez, edo beste toki batzuk ikusleak ja hor daude, ez, irabazita daude. Eta transmititu egiten da, ez, aitak semeari ematen dio futbolera, eta antzerkiarekin pixkat horrela gertatuko balitz, ez, zabalduko balitz, bere garrantzia, ez, ze oso garrantzitsua da, kultura oso beharrezkoa da, ez. Gainera, berrogaialdi honetan ere ikusi da, ez? Jendeak kultura pilo bat kontsumitu du, ez? Bai, hori da. Eta hor bakardadean edo, bueno, horrelako errekurtsorik gabe gaundenean, beti jokatzen dugu kulturara, ez? Kultura hor dago, hori da. Edo emozioak despestu behar ditugunean, ez? Hori da. Bai abestuz, bai antzerki eginez, bai edatziz, ez? Tekstuak, marrazkiak, dena. Eta adibidez, derroguten egiten duzu abestuzu baita ere edo antzestu? Abestu, abeslaria ere bazara, orduan? Bai. Aktorea eta abeslaria. Bai, abeslaria, formakuntza profesionala aktorek zela daukat, baina gero nire bide hortan abesten ere ibili naiz. Abesten eta dantzan, bietan. Abesten ibili naiz talde dexentetan, gero orkesta batean ibili nintzen, bakizu udetan mugitzen ibiltzen bai. Horretan ere orduan. 2 urte. Eta, bueno, ni pila bat ikasi nuen. Derrow da nire taldea, nola ditzen zen. Derriber. Derriber, begira, ingelesez baita ere. Bai, beraiekin oso asko ikasi nuen. Traia da, orkestaren mundua, ostras. Imaginatzen dut ez, gauero leku batean, ez? Bai, eta osordu, abesten, eta ostras, traia da. Baina, bueno, ikasten da asko, ez? Azkenean egiten ikasi dut abesten pila bat, ez? Estilo desberdinak eta egitenak. Badukazu ahotsa hor ondo mantentzeko trukilloren bat? Apuntatu berriro ere. Bai, etxean apuntatu, batez ere irakasleak zaretenok, ikasleekin. Hori da. Irakasle asko joaten dira teknika bokala ikasten. Ziur nago? Bai. Bueno, teknika. Bueno, hor badago teknika bat, ez? Diafragmara eraman behar dela ahotsa, gero bultzatu atera eta ahotsa mantentzeko, nik ura asko edaten dut. Ura, jengibrea, eta gutxi... Eta gutxi gehiago? Bai. Horrekin, gero teknika. Eta abeslaria, dantzari, aktore eta tren makinista izango ez bazina? Ze izango zinateke? Ze izango nintzateke? Pues ikasi nahi nuen, nola esaten da imagen y sonido, soinu eta irudi... Bai, ikusentzunezko... Ikusentzunezko formakuntza egin nahi nuen. Hor neukan, bere. Behitu? Osa, beti, hola, bueno, artearekin zer ikusia du, bueno, ez, artea, kultura, eta trenak. Bai, trenak bezala. Eta, bueno, ja, bukatzeko nola ikusten duzu antzerkiaren edo kulturaren etorkizuna? Bai personalki, bai gizarteari begira. Kulturarena, generalean. Bai, kulturarena generalean. Edo antzerkia. Bueno, nahi duzuna, venga, zuk aukeratu.
Bueno, kultura beti egon behar da, ez, modu batean edo beste, orain badaude, orain internetarekin eta gazte asko hasi dira TikTok eta gauza hauekin, ez? Hane ekspresibitatea ere bilatzen, hauekin nola egiten dituzten gauza hauekin. Bai, dantzaketa. Horra biltza. Eta, bueno, antzerkia defendatu beharko da. Defendatu behar dugun zerbait da. Ni uste dut ikusi dela ze fragilitatea dukan, nola da, berrogei aldian, ez? Berrogei aldi honetan ikusi da, ze garrantzitsua den, eta ze momentuan dagoen ere, ez? Nola ikusleak behar ditugu, ikusleak ez badaude akabo. Bai. Ez da antzerkia. Orduan beste gauza bat da. Baina hori sortzen dena ikuslea zuzenean dagoenean zurekin, ez daukanean pantaila bat, ez daukanean hor dagoenean zuri begira izerditan, hor sortzen dena oso berezia da. Ez da inun gehiago sortzen horrelakorik. Zuzeneko hori, ez? Zuzeneko hori. Zuk entzun dezakezu adibidez, adibide bat jartzeagatik ulertzeko hobe. Disko bat entzuten duzu, eta gero zuzenean entzuten duzu. Ez dauka zer ikusirik. Hor sortzen dizkizun emozioak, desberdinak dira, antzerkiarekin berdina da. Antzerkia da mundu bat oso polita, oso berezia eta oso beharrezkoa nire ustez. Eta defendatu beharko dugu. Eta hemendik aurrera ere bai. Mi esker, Xabi. Zuei. Hau da dena. Bai, mi esker zuri.